Trend Topic honetan 5 aholku emango dizkizuegu bideo baten bidez lana bilatu nahi duzuenontzat. Ondo argiztatu grabatzen duzun lekua, zenbat eta argiago hobe. Kamera hurbil jarri eta begien parean, beti objektibora begiratu. Esan behar duzunaren gidoia aurretiaz presta ezazu, eta entseguak egin itzazu grabatzen hasi aurretik. Naturaltasunez jardun eta argi eta zehatz hitz egiten saia zaitez. Etzazula datu pertsonalik eman, bideoa YouTubeen badago, jende askoren eskure egongo baita, harremanetarako emaila ematea nahikoa da. Amaitzeko, hona hemen beste bideo kurrikulum interaktibo bat. Argi dago, irudimen eta talentu apur batekin, lana bilatzea entretenigarria izan daitekeela.